Tatzeagatik. Bai. Apa, familia, aurrera eta enaz konturatu, Orozkoko txirrindulariak ere hemen batera zoazela. Disfrutatu, gozatu. Tipi-tapa. Orozko nere. Arraro egiten zait zirritula gabe ikustean. Utik tarte gehiago, furgoneta eta lekukoaren artean, eskerrik asko. Horrela, primera. Venga, dena maldan bera daukazuela, disfrutatu. Nella nostra stazione e invece qui la gente non si parla nei bar. Lo agato bagnole nel natura in nuke, lo agato bagnole nel natura in nuke. Erotuta zaudete, baina eropentzanoa, eskerrik asko! Salto bat egin gogo! Salto bat egiteko prest! Bat, bi, eta, gero! Berriro, ez dugola ezkaren akordioa jarri. Venga, bat, bi, eta hiru, gero! Perché sei tu la fonte della mia felicità. Kilometro luzena zuentzat, Tra le tue braccia, perché ritorno per restare. E mai nessun berriro, ogni torria, senza venire posti stia di turria. E mai nessun berriro, ogni torria, che dice con autorità. Venga, va, ánimo! Ona! Aldapa bera! Hemen gaude! Apa Carlos eta Mikel. Galdu izan naiz, norbere zituen kultura lurra zua taura. Gizakion arteko Duatloi taldea sortu beharko duzue, ez bakarrik txirrindularitza. Pausori pauso aldatu bera, auzorik auzora zaiongo tapara, eskultura erraro, kaleak edo mendiak zerratzen gaitu gehiago. Pausori pauso aldatu bera, auzorik auzora zaiongo tapara, eskultura Jipi japa! Jipi japa!
askotan entzun dugu antzintziketan, lasterketetan, baina hemen horoskop badaukazue beste hitz bat, esateko. Ida, karrakan. Orduan esan beharko dugu, aka, badator. Vale, ba. Aka. Lekukori, altuago, venga, gorago, ondo astindu. Gero argazkiak izango dituzue, korrika.eusen, amaikan ere. Aiar aldean, bai. Aldapan bera. Venga, disfrutatu azken metroak. Venga, ánimo. Orozkon, euskaraz. Bizi nahi dugu, Orozkon, euskaraz. Orozkon, euskaraz. Orozkon, euskaraz. Hemendik Arrankudiagako batzuk ere ikuste ditut. Ale, mil esker, hau pasamos. Leku faltzatu zamo, oipa dilazan. Txokolata altik pasa zaite edo, Ondo, bale ba. Apa! Horoskoko eatzen ditu, gurekin. Mozkortzeko ez egin zalantzan, aiai badator, jauneko arantzan, kalimotxo, pasare... Jipi japa! Disfrutatu, gozatu, horretako da. Sentimendua begiraden alde, eskutanka, ari pare, trikitixa, gure dantzen jabe, oiek gabe, inundik inoare. Zamu, buruan txatu, argazkitan bestela buruz bera baino zaude. Bagara, euskara gara. Bagara. Zoragarri egiten ari zaetena. Metroak egin, herriaren begietan ospatzerik Oindik badaude amurriokoak hemendik? Bale, Artziniagakoak? Iepa! Hortzen ikusi Da zure eskutik debekaturuko egin Tiroka gabiltzan aurrak jolasetan ikusi Preso direnean izenean Jarrez
pasamo. Venga, ba. Zuen eskuineko erraietik, bale? Ez dagoela erabat moztuta errepidea. Segurtasuna mantendu behar dugu. Hemen gaude! Hemen gaude! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Erritmo honean zoazte, denbora irabaztekoat. Venga, altza lekukori, zamo! Venga! Gora, hori da! Palanka gora! Yep! Aka! Badator! Aka! Venga! Disfrutatu! Hau ez da urtero pasatzen eta, venga! Hori postasuna hori. Venga, Julen, ánimo! Disfrutatu, gozatu! Bueno, igandean batzuk, hemendik Bilbon izango zaet, ezta? Zeintzuk! Gehiago espero ditut. Zerrenda pasako dugu, a ber. Izenak hartuko ditugu eta igandean ikusiko dugu, ja benetan ari zaeten, no? Zinezko sentimendua, musikaren itzalean, dantzalekua, musikaren doinua. Herriarteko loturan, venga, disfrutatu azken metro hauen. Barneko grinak konpondu ditzala, azaleko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Pa. Zubi aurrera oinez, bai, ez? Korrika joango gara, helduko gara, bale, bai. Mundu libre bat dago zure aurrean, erabakian hitzesko aukera sorta, emozio sortzaile dugu alboan, musikaren doinua. Tipi-tapa! Bueno, mil esker, Bildu, eta bain, Orozkoko Intzina Beltzain elkartea, eta Garrafa taldea gero zartuko da, biak batera torte. Vale, biak batera, primeran. Apa, Maialen. Lekukoen atzetik danak, bale? Eta bali mago ezatu dana, eskuineko erraietik. Tipi-tapa! Hemen baitugu bertako
ekoizleak, kilometro zeroko ekoizleak, haiena erozi behar dugu. Apa, neska, venga gora! Hor bikote, bai, altza gora lekukori, ikus dezatela, bai, disfrutatu, gozatu. Ondo, ondo. Apa, apa, baiet. Bikote, zer, loin duzu edo oraindik parrandan zaudete? Parranda? Bai? Ondo, ondo, venga lekukori gora. Hor, primeran, argazki politak aterako izkizuegu. Gorrika.eusen, aiaraldean, Amaika Telebistan, hainbat tokitan aurkituko dituzue. Dagolan sentitzen naz, Opera zaudete. Eurin orkez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahi dut gaurkoan. Venga, elkarto. Eta kale erdizen ez dut inoren baimenik. Apa familia, venga baiet. Gora lekukori. Danak begire, dantzan kalie. Eurixe da. Eurixe da. Apa irukote. Zoragarri. Hoi postasuna zuena. Bera, tastalpoka potxingoan, azki sentitzen azpi, busti-bustike, dagoetan dagoetik bera, ustaritzen Apa lekoa. Apa hi. Kalie, euritan dantzan, kalie, euritan Lekukoaren atzetik mesedez. Disfrutatu, haindik metro batzuk dituzuela. Venga ba. Venga baiet, ez da moto, hartu, beldur barik. Eskuz esku doalau. Denon artean lortu behar dugu Bilbora iristea. Venga baiet. Bazarra, zer Venga, mi esker, familia. Zoriz, Tipitapa. Tipitapa. Hemen gaude. Hemen gaude. Aka. Badator karrakan. Ez gurutzatu lekuparen aurretik mesedez. Venga, ba, animo, bagoaz. Aldapan bera auki dugula, amurrioko ekaldiz aldapan gora. Venga, disfrutatu. Bagara, euskara gara. Bagara, euskara gara. Bagara.
Orozkotik ezela pasatzen, disfruta zazue! Venga! Orozko nere! Orozko nere! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Baten balaudiora iristeko asmotan? Bai, ondo, ondo! Jendetza dago zain. Eldurrak joan direnean, nire mendien artean, eguzkia teloian atzekaldean da. Ateratzeko beldur da, beldur ezenikoa, aspaldian Animo, venga ba, tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Hemen gaude! Hemen gaude! handi batek bezarkatzen nau. Mesedez ozen esan, lekuak Venga, azken metroak, disfrutando! nire harima hotzak ez du sinisten eta. Laztandu nazazue Venga ba, tipi txapa, mil esker! Parte hartzeagatik! orain lainorik ez da, aurpegi biluziak, talarruak gotzen Ongi etorri, Supelaur elkartea! Ongi etorri, Andrés eta compañía! Zelan joan da txokolatada? Bate tripa beteta etorri dela zango. Hemen gaude! Hemen gaude! Orozko nere! Orozko nere! Zubiaurre nere! Ondo, jendea bildu da, txokolatadan edo. Tope, porte gara, bai. Primera. Dena gortuta, ziur. Vale, ba. Bagara, euskara gara. Orainek hemen jarri baztertuko gara eta hartu beharko duzue beste furgoneta eta hori jarraitu beharko duzue, bai, zuen eskumatik. Haien esanetan egongo zaete.
borroka bakarrari izatera heltzeko, zarera zarelako utxez bakar bakeiago, nagusitu zaitez, zure leku gaba duzu, bermatu lotu, biatu arki ezagatu. Zure kabia gorditu, izmerketa txiroheta, aten eman buruari, ez inori zauri berri, jakin zuloan topatzen, karnetik ateratzen, zeharka itzulikaka, raxirika, eutxi borroka bakarrari, izatera heltzeko, zaren
Txoko txiki bat zara, edur artien, lotan zagoz, lasaitasunien, zuri mendi partien, zuri izkalien, etxe bitartietan, izagaizien, isilik dago dana, isilik urrunien, kanpatorrien, kanpoan etxeiten den, zuten lotan zartuen, kantu zarren artien, joazu bizien. Aize hotza zara zu, urotzetan zara zu, urotzetan nurepen, urotzetan nurepen. Aize hotza zara zu, urotzetan zara zu, urotzetan nurepen. Arratzalde gorrizek, tximinizek, arratzalde gorrizek, Nafarroan, beko zuen biztute, leixoetan edurre, eskatzetan negurre, hau zure negure. Aize hotza zara zu, urotzetza zara zu, urotzetan nurepen, Eta aurrerago. Bai, bai. Txoi. Venga aurrera. Tipi tapa, tipi tapa. Agora. Orozko nere. Orozko nere. Hala, Orozkoko udalak orain lekuko hartzen du. Venga, ba. Bagara, euskara gara. Bagara, euskara gara. Babesua eta artea utzi, furgonetan. Bagara, euskara gara. Sasoian zaudete, tartetxo utzi. Eta beste danak lekukoen atzetik, bale? Tipi txapa. Tipi txapa. Hemen gaude. Zubi aurren ere. Lanean lagun artean, mendira ibatean, eta oean sartzean. Eta ba, bi batzuek, aurrera! Nortasuna eta izaera gorde gabe, kaletan batekin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Venga, bikote, altza lekukori, hori, goian! Gau eta egun euskaraz bizi nahi du, ta osa bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi goizean. Orozkoko eaiotak hartzen du, lekukoa gora! Venga, ba! Mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen Venga, ba, disfrutatu, gozatu! Irri egin, argazkietan, atera dadin! egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Tipi txapa!
gizakia da. Gauza bakarra Tipi-tapa, venga, 20 metro batzuet dituzuela disfrutatzeko. Venga ba! daukazu, abikusgarri bat dezakezu. Begira, eskarpaditu ikasketak, zuzendu lezake multinazional bat. Apa bikote! Egun irakaslea da, berak irakasten dizu etorkizuna. Begira, eguneari zaina da, bera zainduko digu geure bizitza. Venga, salto bat egingo dugu! Arazoak badira dago. Venga, hiru zenbatzean egingo dugu, bale? Bat, bi, eta hiru! Ez dugu, ez gara ondo koordinatu, egingo dugu berriro ere. Emakumea gizaki, Bat, bi, eta hiru! emakumea gizaki. Hirugarren bat, venga, bat, bi, eta hiru! Ez dizu zure gehiagia sola, emakume Nekea nabaritzen du tanka batzuetan, venga ba! gizonezko batzuk emakumea, eziraten dutela egia da, baina guzti horiek gauza bakarra, dakate beraien buruetan. Apa, venga ba! Azken metroa, disfrutatu, gozatu! Emakumea gizakia da, zezu makina baino gehiago da, emakumea gizakia da, gauza bakarra buruan badaukazu, Venga, zeinek Claudiora, zeinek! bakarra buruan badaukazu, Ondo! dezakezu. Venga, azken metroak! Eskerrik asko eaiotan parte hartzeagatik! Mila esker, Zubiaun herriari, Orozko herriari! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta hoy, berbalagunak, erdu eta Orozkon euskaraz. Hor daukagu, zapela kendu behar dut, berak ez du onartu nahi, baina hau, kilometro hau begorentzat da. Kriston egin du, korrika beragatik egitea. Venga, komentatzea ere, aekak praktikatu zerbitzua daukala, berbalagunak ditugula, Orozkon ere badaudela, aste arte eta ostegunetan elkartzen direnak. Aste arteetan, bostetan kalakan tabernan eta ostegunetan ere bosterritan. Eta praktikatzeko musutruk aukera duzue. Gaur lehenengo urratsa da, jarraitu dezagun euskaraz egiten. Venga ba, berbalagun horiek, animo! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Venga, gainera guraldi alde daukagu! Ez dugu izerdi egingo lan. Animo, bai! Orozkon ere! Euskaraz! Orozkon ere! Lekukoa altzatu, hau! Venga gora! Disfrutatu, gozatu! Venga, animo! Argazki politak izango dituzu korrika.eusen, Jamaikan, Aiaraldean. Gure gezur propioak sinetsi ditugula, besteen gezurekin aspertu. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Zelako eromentzanoa daukagun! Hau ezin da, hemendik kanpo azaldu. Nik oio ipurdia daukat, mila esker Orozko.
Valencia 9, Bilbon egon behar du, venga baiet. Segiteko, presa duetaitik. Dipi txapa, dipi txapa! Dipi txapa, dipi txapa! Venga, bikote! Apa graña! Venga, va! Apa! Venga, bikote! Disfrutando, gozando! Qué guapo acá de cosas de enviar para gasquitas. Gasolina botatzeko agian baten batek behar izango du. Venga! Bagara, bagara! Bagara, bagara! Euskara gara! Gora zuek! Zoragarria! Pablo, oraindik hemen! Bada garaia ez! Venga, baiet! Izaera kontada, zara kamala horretiko inarra gatu da totalau. Gure herrian berriz, hogeita hamalau. Probatu ez duena, ez dakiz zer dena. Probatu ez duena, ez dakiz zer dena. Gora herria, hey, gora herria, hey! ¡Viva el pueblo soberano! ¡Que lucha por derrotar al tirano! Venga, Ikero! Venga, va! Esta reina txuak ezin dira ito. Eskerrik asko! Ez dago beteko, barregin gogotik, deskatamoteko. Kantatzen dut arriba, ez da inoziko, kantatzen Venga, bikote! Disfrutatu azken metroak dituzuela! Venga, va! ¡Viva el pueblo soberano! ¡Que lucha por derrotar! Hora, hora! Atzera, atzera, denak lekukoen atzetik! Zandadilla lekuko aurrena! Apa, venga, va! ¡Ánimo! Eskerrik asko! Orain, aiaraldeko ikasle antolamute sozialistek hartuko duten lekukoa. Apa! Mila esker gazteria! Vale, vale. Kontutxo txiki bat, atzetik autoak pasako ira, orduan guztiak eskuineko erraiera, mesedez. Eskuineko erraiera. Mesedez. Eskuineko erraiera, mesedez. Borroka bizi da. Borroka bizi da. Apa gazteria. Dipi txapa, dipi txapa. Dipi txapa, dipi. Orozko nere, euskararen alde. Orozko nere, euskararen alde. Eskuineko erraietik mesedez. Apa gazteria. Lekuko agora, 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 arrota azules. Venga, baiet. Borrokan bizi da Euskara! Borrokan bizi da Euskara. Bizi naiz eta hilko banintzo be, Euskal Rugea Amerikarra baino lehen,
Orozko, egin dezagun oiu. Bi eta hiru. Zerdi batxetan, gaizta begiak ireki betortxe daukat. Nafar judaz batek, irri batxuka trebe, Gernikako. Bueno, lehen esan dudan bezala Orozkon, korrika beharrean karraka esaten duzue, horregatik. Aka, badator! Aka, badator karrakan! Azken metroak! Lekukoen atzetik bezala. Apa, venga ba. Ni batzuek. Eta uzten ala, venga lekukoa gora. Metroak Gazteliarentzat eta berehala faktoria sartuko zaigu. Apa, bikote, venga ba! Amurriokoen, non daude? Bale, Bergantzatik baten bat. Baita ere, Artziniagatik. Bale, Muskizetik. Atarratzetik. Bale. Apa. Ona Orozko. Jipi japa! Hemen gaude! Bueno, mila esker Gazteria, ongi etorri Gabon, faktoria, ekintzen faktoria, nork ez ditu ezagutzen aiar aldean. Jipi japa! Hemen gaude, euskararen alde! Gaude! Hola, nastindu, disfrutatu, gozatu! Apa! Hemengo batek kilometro gehiago egin ditu aurretik, Aiarak oso gustora gontziren, bideo grabaketan. Apa, Orozko! Venga, bederatzi urte eta gero, azken pauzuak eman behar ditu, gogotxo! 2017an pasaya zen azkeneko aldiz, eguerdi aldean, goizean, hemendik. Etorkizuna, gailur urruna, argiak itzali dira. Sentimenduak gezurra. Bueno, Andereren urte betetzea izan da, zeo zera bestu beharko diogu, ez da? Venga, ba! Zorionak, Era gotzaz da promozioa. Zorionak.
disfrutatu momentua. Mila esker, atzetik dituzu salatagariei. Venga, tipi txapa, hemen gaude. Venga, Julen, ánimo. Venga, Bayer. Apa, Orozko. Venga, azken 400 metroak. Eta izango duzue Orozkoko aldapa bakarra zuontzat. Tipi txapa, tipi txapa. Tipi txapa, tipi txapa. Dana Claudiora. Bueno, aretara bai, ez? Aretan genitu esker honik hori bizte, oraindik badagoela zer afaldu. Afaldu, gozaldu, ez dakit zer esan ordu honetan. Venga, ba. Bain dator, restutu aldi txiki bat. Venga, ánimo. Euskalmeteko izeo zer esan beharko diego, ez? Eurinik ez zuela egingo, eta... Venga, ba, aldapatzo txiki bat. Eta araban sartzen gara. Disfrutatu, Julen. Apa, Kuraia. Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Tipi txapa, tipi txapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Bueno, pagaude Goya, ya está. Venga, va. Andere, disfrutatu zure azken metroak. Gaineraren beraka dituzu batzuk. Venga, ba. Baina, aretako mugetan sartuko gara. Disfrutatu zure eguna, zure momentua, dana alde daukazu. Tipi txapa, tipi txapa. Tipi txapa, tipi txapa. Eta hemen Laudio Atletismo talde.